etorri denoi. Gaur goizetik igarri duzuen bezala, egun berezia ospatzen ari gana Almenen. Euskal Herri osoan bezala, Almenen ere San Francisco Xavier eguna, Euskararen eguna ospatzen ari gara. Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Herriarteko loturan eragin bezala, gure barneko grinak konpondu ditzala. Azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Iñaki, zeur dago kameru, zeur dago kameru. Dago zure aurrean, erabakian hitzesko aukera sorta, emozio sortzaile badugu alboan, musikaren doinua. Kili eta euskara zibili, barruan duzun hori ez gutxi geldiri. Zerbait berezia sentitu nahi du, gauza bera sentidezak ez duzu, hainbeste gustatzen zaizkizun gauza belarira kontatuko dizkizu, zergatik ez hasi jola sonekin, gustora egingo nuke zurekin, zerbait egin beharko genuke ba. Europaldean esaten dute dugula hizkuntza zaharra, baina oraindik bizirik dauzka bere sua eta gara, elkarlanean mantendu nahian poza eta irrifarra, zazpi probintzi euskalki asko eta herri bat bakarra, eta herri bat bakarra. Konpartitzen ditu ondo hauek Euskaraz dala, herri ondala.
den berdina. Berdin da sexu kolorea dina. Ziglaronek merezi du alegina. Egin dezakegu bion artean. Lagunekin kalean edo etxean. Usuagoak dira zure hitza. Euskaraz esaten dituzunean. Nahi baduzu kiliman azazu. Probatu ezkero gustatuko zaizu. Mian kili-kili euskaraz ibili. Barruan duzun hori ez utzi geldirik. Mian kili-kili euskaraz ibili. Euskara gure hizkuntzan eguna, milioika urte duena, hizkuntza zaharra bada baina, da denetan politena, Kantabria, Burgos, Errioxa, eta Zaragozan barrena, leku askotan galdu zen eta hemen kontserbatu zena. Mia kili-kili eta euskaraz ibili. Barruan duzun hori ez dutzi geldirik. Araba euskaraz, amurrieto kaletan, kilimak egunero mantendu gainetan. Ekainak 16, guztia okei, gauzatzeko buruan horren beste idei. Hizkuntza ez da izaten sekula jolas txarra, jolasteko daukagu guztion beharra. Araba da ederra, araba da ia, hau da bere harima, da bere alpegia. Fermin, Katxaldin, Martin, Amin, herria euskalduna izan dadin. Lagunekin, aitarekin, ondoko barekin, edo zeinekin egin ezazu berdin. Bizi maitatu, jolastu elkarrekin, irri eder batekin euskaraz hitz egin. Kaixo euskara gu hemen gaude, eta agian zeu ere, Euskal Herritik zeu zara gure, maiestate edo errege, gustora gaude zure menpean, pozik eta harro gaude, ez galdu inoiz egizaten, Euskaldun guztion jabe, Euskaldun guztion jabe. agertu nahi dugu ikastolan, eta euskaraz normaltasun osoz bizi nahi dugu. Euskaraz bizitzeko eskubidea eta beharra aitortzen dugu. Desberdintasun guztien gainetik euskarak batzen gaitu. Euskararentzat garrantzitsua gara, euskara guretzat garrantzitsua delako. Euskara bizi dadin eguneroko jarduna behar duela jakinda, edonon, edozeinekin, edozertaz euskaraz arituko gara. Gure bilobek amari ama deitzea nahi dugu.
euskarak bere aldeko ekintza eta egunik behar ez izatea nahi dugu. Ordura arte geure gogoz euskaraz arituko gara. Eta zu?